Mendiak zein aziendak arbasoen aztarna. Lehen sektore duin bat edukitzeko arma. Aspaldi buiarik egin gabe zegoen magna. Politikoak mintzatu tapiztu da alarma. Herrien izaera ta baiararen xarma. Berriro ere putrea dabil baztanen barna. Gaiak goi esferetan lantzen diren honetan. Arrobi bat helburu baztango mendietan. Herritar denenak diren mendi komunaletan. Prepotentzi lekzioak sobran daude benetan. Galdeketa prestatu ta debekua bueltan. Beldurturik zeiarriko zuen bozka hoietan. Erdizeko arrobi edo arostegia. Argi ikus daiteke hau den erokeria. Batzuen aberastea gehienon miseria. Naturgune babestuan jarri dute begia. Berdeak dira bertan basoak ta mendia. Baina beraientzat sosa soilik da hor legia. Bazirudien dena zioala obera. Amabortz urte pasata atzeruntz ostera. Magnak berreskuratu du aintzinako joera. Lobi ezberdinen esku utzirik egoera. Galdeketa suntxitu ta galdera sobera. Herrien borondatea non gelditu ote da. Arrobiaren gaia ez denez ausaz irten. Herritar ugarik du odola irakiten. Parlamentuan badago 11 astakirten. Zein zerbitzatzen dabiltza ez da zaila jakiten. Jendarte hontan batzuk zein ederki dakiten. Jendea mintzo denean gorrarena egiten.
Jendea mintzatu da gazte heldu nerabe. Zapalkuntzaren aurka eta baztanen alde. Argi dago bertatik nork egin behar duen alde. Menpekotasun garaiak iraganean daude. Ez dugu zertan izan jauntxoaren mirabe. Erdiz bizirik nahi dugu, tabaztan buru jabe.